Hola deialdiak hasi ziren 2018an eta Euskal Herriko mugimendu feministatik etorri zen eta orduan ez egon hola sare bat Bidasoaldean mugimendu feminista bat saretzen zuenik, orduan asamblea ezberdinetara deitu zen eta hor elkartu ginen hainbat emakume ezberdin. Bai Irunen, bai Hendaian eta bai Hondarribian zeuden kolektibo ezberdinak feministak zirenak, baina ez zegoen sarerik. Orduan, hortik aurrera asanbladak egin ziren eta antolatu zen 2018ko manifestazio hori. Horretan, harrituak egon ginen, hau da, kriston mobilizazioa izan zen, 8.000 pertsona egon ziren, ezen halakorik ikusi nik uste denbora askoan, eta ibilbidea bera ez egoen aurre ikusia beste jenderentzat. Ikaragarria izan zen. Azkeneko urte honetan ere oso jendetsua izan da, eta egia esan, kriston posatunez eta kriston indarrez bizi izan ditugu. Hala ere, garrantzitsua iruditzen zait azpimarratzea, 2018tik lanean gabiltzala 18 asanblada feminista moduan eta zentzu horretan lehenengo aldia izan dela sare potente bat egin dena bai Hendaian, bai Irun eta bai Hondarribia artean elkartuz Bidasoaldeko hiru herri hauek. Eta honek suposatzen duela kriston lana eta kriston lana dagoela atzean, ez dela bat-batean sortzen den zehose eta zentzu horretan hori azpimarraitu nahiko nuke emakume guzti hauek egiten duten lan hori. Jada urte bat beteko dugu COVID-19ak kriston izurrite testuru inguru batean kokatu gaituenetik eta horrek dimentsio ezberdinetako krisiak sortu ditu, ez? Bakarrik osasunaren krisia argi dagoena, baizik eta beste krisi asko. Emakume askok, milaka emakumeek utzi behar izan dituzte beraien lanak edo lan merkatua zaintza lanak betetzeko, asetuta ez zeudenak. Eraso matxistek ez dute eretenik izan, emakume askok bizi behar izan dute beraien erasotzaileekin, zaintza lanak esan dudan bezala gugan berriro erori dira edo, bikoiztuta, eta ez dakit, batez ere azpimarratu ere hor emakumeek eta batez ere egoera irregularrean dauden emakumeen egoera irregular batean egoteaz gain zaintza horiek sostengatzen dituzten gorputzak direlako. Zentzu horretan esan ere hau ez dela pandemia garaian sortu den zehose, lehenagotik bazegoen eta 2018an berez bizitzak erdigunean aldarriarekin honen testuinguru hau genekien eta aldarri horiek eman dira, baina pandemia honek azeleratu ditu zeharo, ez? Bestalde, gu Sutxinkian bezala, esan bezala, indarrak martxoak 6an izan ditugu, ze aurten 2020an izan da emakumeen mundu martxako 5. ekintza internazionala eta Euskal Herrian urrian hasi genuen, hemen, Zubi honetan, eta dosier ezberdinak antolatu ditugu, landu da batez ere migrazio politiken inguruan, transnazionalen botere korporatiboaren inguruan eta mugen inguruan, eta zentzu horretan martxoak 6an deituko da, eta ekintza internazional honi itxieran emateko deituko da mobilizazio batera, manifestazio bat egingo da Hendaiatik Irunera, eta bukatuko dugu, Irunen buelta eskara bat emango dugu eta bueltatuko gara ona, eta hemen azkeneko ekitaldi txikia egingo da. Esan nahiko nuke Bidasoaldea moduan
eta mugimendu feminista moduan ardura hartu behar dugula ja sistema arrazista batean ditugun ardura horiez, kontziente izan behar gara, identifikatu behar ditugu sistema arrazista honetan guk ditugun privilegioak eta alternatibak sortu behar ditugula ja